Baziren behin emakume eta gizon batek osatutako bikote bat. Gizonak ahal zuen guztia egiten du emakumea, etxetik ez ateratzeko, bere gurasoak ikusteko, kalera ez ateratzeko. Gizona oso indartsua, nahiko altua eta izar luze beltza, emakumea altua, ile horia eta argala. Emakumeak kalera atera nahi duenean bere familia ikusteko gizonak jo egiten zuen. Eta emakumea zerbait erostera ateratzen zenean, gizonak harrapatu egiten zuen. Eta denda barruan jotzen zuen. Dendako jendea ez zen ausartzen, ez esaten, gain gizona oso indartsua ematen zuen eta emakumeak behin baino gehiagotan esaten zuen dibortziatu egin nahi zuela, baina gizonak beti ezetz esaten zuen.